izenean. Bat aukeratu beharrean gaude, eta bat hori aukeratua izan da. Beraz, gaurkoan garaikurra emango diogun proiektua Bilba izango da, bai David eta bai Inigo. Batipat, gaurko ekitaldi honetan, bai enpresa, bai euskera, biak uztartuz, eta erronkak ere baditugu enpresaren munduan, enpresa etorkizuneko jasangarriak, atraktiboak, baditugu zenbait erronka, talentuaren ikuspuntutik ere, eta hor ere langileen egoera emozional horiek eta lanketa bat egitea garrantzizkoa ikusten dugu. Eta hor ODS edo garapen iraunkorreko helburuetan ere bat egiten duela iruditzen dugu. Beraz, gerturatu. Zorionak bikote, zorionak ere parte hartzaileei, eta gehiago luzatu gabe, mila esker guztioi, gurekin egoteagatik, ametsak bizirik mantentzeagatik, etorkizuna elkartasunetik eraikitzeko indarrak batzeagatik, euskaraz lan egiteagatik eta bizitzeagatik. Besarkada virtual bat ere hor etxean zaudeten guztioi, eta hemen zaudeten hori 2 metro luzeko musuak, bale? Jarrai dezagun, geroa elkarrekin eraikiz, euskaratik eta euskaraz.